Bueno, atxaldeon, barkatu atzeapena, pixka komplikatu izango da gaurkoa, batzuk hemen gaude, eta beste batzuk telematikoki zaudete. Saiatuko gea, telematikoki jarraitzen nahi zeatenak, bakoitzak, interbentzio bakoitza entzuteko, bakoitza beste ordenadore batetik ere, guain bitxor eta ustete konektatuko diela, mugituko dugu, orduan, bueno, pixkate batetik beste aldatzen janen, pazientzi pixkat, lista pasatuko dugu ana, apuntatu duzu, telematikoki daude, Josemi, Arantxa Fernandez, Arantxa Arozena eta Gurtzane. Hemen jarriko ditugu ikusteko, pantaila hundin. Bai, eta gero bertan, bai. Eta horratzen? Alargadore bat bada, nire bulegoan. Bai, vale. Vale. Bueno. Printzipioz ana hartu duzu ez, zeintzu gauden hemen, orduan hasiko ginateke gai zerrendakin, eta lehenengo puntua izango litzateke urrin 29ko udalbatzarrak egindako batzarran zirriborroa onartzea. Bueno, nik dauke komentario bat, nik parte hartu nonen, kredito eskaerako puntu horretan. Ze horri da, bitxor, batzuk? 19. horri, Bitzuta betan da. Bi daude berdin, euskera eta... Bai, bueno, hor jartzen duzu, nola komentatzen duten, makina bat, bi aldiz eola kontabilizaut. Bai, señor Bolinaga... Ez, adibidez, kopuru handia ez bada, errolda ziurtagiria egiteko makina, bueno, hor, komentatzen do, nik esan hona izan zen, iruditzen zitzaigula kredito eskaera egintzala, landu gabeko, gehiegi landu gabeko lan batekin. Eta ejemplo bezala hori jarri non. Baina ez da gertzen... Baina hori ez dago pasata, Europora hartu esan dezuna, gero jarri zen duen adibide bezala, okerrez manago, la makina zertifikan bat. Baina bai, jarri non, baina lehenengo interventzion, komentatu non, iruditzen zitzaigula, impresioa ematen txula, kreditu hori eskatu zala, gehiagi landutako lan bat egin gabe. Gero adurre galdetu zian, Osa, nahi duzu, adieraztean, ez dagoela gehiagi landuta. Bai. Non nahi duzu, ze interventzio, hiru daude 19. horrian, ze interventzio nahi duzu, edo zeinetan edo agilo deke, nahi desan. Hemen, nik, hor jartzen du. Esan du, ezoiko osoko bilkuran, erabaki osoko bilkura honetara, ateratzea eskatu zutela, ez zutelako argi ikusten eta gitzer, bale. Eta uste dute, zenbait gastu atzeratu daitezkeela, eta hor esan hon, iruditzen zitzaigula, etzala lan zehatzain hori aztertzen. Bale, hori, ados zaten dira, maileko askatzea, baina landu gabe dieti landu gabe dago. Gu ez ginen, ados ez ginen maileko eskatzen. Ez ginela ados maileko eskatzeko. Guk esaten genduna zan, iruditzen zitzaigula, azken baten foro aldundin aportazioa, gutxi nola izango zen, intzala lan errez bat. Gehiegi landu gabeko lan bat. Bale, baina zu, gehiegi landu gabeko gai bat, nire dezu sartzea. Zure lehenengo interbentzioan adibidez hartu dezunen, lehenengo barrako
zenbatekoa. Hori ba. Bai. Eta hori dela eta taldeak... Bueno... proposamen bat dalako iruditzen zakulako. Odala iruditzen zakulako. Proposamen bat dela iruditzen zakulako. Bai. Aktibatu barretu. Itzeiten dezuna. Nik ez. Itzein barretu. Bai. Listo, Ana? Beste zuzenketarik etxetik zaudetenak. Bueno, ba, orduan akta onartzen aldeko bozkak, bertan gaudenak ingo deu lehenengo, bueno, hemen printzipioz aho batez, eta etxetik zaudetenak kontrakoik ez dut esaten baita hartuko da hori, onartzen dezutela, bai? Osa, 16 alde denak, ez? Vale. Eta bigarren puntua da EAJ BNB-ko zinegotzi berriak agurtzanek kargu hartzea, orduan Ana zuri pasako dizutita, eta uste dut agurtzanen mikrofonoa aktibatu zazu, pentsatzen dut galdetuko dizula. Bueno, nik puntu honetan bakarrik esan Eritz Berlinesek utzi zuela bere zinegotzi kargua, batik baita pare bat hilego. Ana, aktibatu zure mikrofonoa, oso. Itxaso, aktibatu duzu mikrofonoa. Bestela ez dio entzungo etxetik. Bai, entzuten da? Bai. Esaten hon, oin gala, ez dakit, pare bat hile eta jarraian Madrileko junta elektoralekin jarrizan lege katuntzen duen prozedura martxan bere ordezkapena edo bere usunea betetzeko. Eritz Berlinesek renuntzia egin ondoren beste 3 zinegotzi zerrendatik etorri ziren udaletxera esatea karguen zuela hartuko, eta hori ja idazkari aurrean sinatzen dute, eta Gurtzane Antoniena zan zerrendatik kargu hartzea zijoana, eta zinegotzi hautagai horrekin egin da tramitazio guztia. Oain dala ez dakizen denbora, aurreko plena pasan doren etorri izan ja juntatik kredentziala, eta oain dagokio kargu hartzea. Ez da bestik, ez da boskatzen, ez da ezer egiten, baizik eta bakarrik kargu hartzea, eta, bueno, juramento edo formula bat irakurtzen da idazkariaren gatik, eta kargu hartzen du, juramento edo hori eginez, ez? Zazpinen doazazpitan, 70 dekretuak ezarritako kargu eta funtzio publikoen zin egiteko ereduaren arabera, aukeratutako zinegotzia segidako galdera honi erantzun behar. Zin egiten duzu edo hitz ematen duzu zure kontzientzia eta horrekatik zintzo beteko dituzula zinegotzi karguari eta altuzkion obligazioak erregeari leial eta konstituzioa zaindu eta zainaratziko duzula, estatuaren errau nagusitzak? Bai, leiaren agindu. Kargu hartzen du, zinegotzi bihurtzen da, eta ja hemendik aurrera Gurtzane, 3. puntua, 4. ja boskatzen ez du, eta nahi dituzu galderak egin dezakezu. Norbait galdetu do, ea telematiko posible zan, zalantza
Agurre komentatu diot, nik ez dut ikusten inolako problemarik eta gainea begiratu dut kasuren bat, eta mandi bat baino gehiago bai beste udaletxera hartu dela enamatikoki kargo hartzen, osake problema da. Orduan, bigarren puntua gainditutzat eman da, hirugarrenea pasako gea, dala Urriako alkatetzako dekretun berri ematea. Orduan, horren ingurun txanda irikitzen da, galderarik baldin badago. Etxetik ez, hemendik galderarik edo ez. Galderarik ez. Bueno, laugarren puntura pasako ginateke, eta hontan ere, kontu ematea da, AJPNV-ko taldeko bozeramailearen aldaketaren berri ematea udalbatzari. Ana? Bai, honekin gauza bera, AJPNV bere taldeko bozeramailea aldatu du, eta ebidentzioan lehen, Bitxor Molinagoa izango da hemendik aurrera, idatzi bat aurkeztu behar dute, eta legez esaten du, komunikatu edo bat eman behar zaiola plenoan. Eta puntu honek ez dauka beste. Bueno, nik eskertu nahiko nioke Josemiri egindon ordiziaren alde egindon lanakatik eta gure taldearen alde egindon lanakatik. Eta, ahaleginduko naiz ematen didaten erantzunkizuna ahalik eta txukunen egiten. Hurrengo puntura pasatuta, baita ere, dekretu baten kontu ematea da, tokiko gobernu batzarreko kide izendatzeko, kasu hontan bozeramaile aldaketa horrek ere, ekarri du tokiko gobernu batzordean ere aldatzea, eta orain arte, Josemi Santamariak hartu duen leku hori, Bitxor Molinagak betetzea, eta horren kontu ematea da, hori alkatetza dekretu bidez hartutako erabakia izan da, eta hori da bata bestearen ordezkapena egiteko hartu den dekretuaren kontu ematea. Eta, seigarren puntura pasata, saiatuko naiz gero etxean zaudeten nahi partekatzen, baina hemen pantaila handiarekin eta zuekin ere, kostatzen aizaigu pixkat ere partekatze hori ondo egitea, orduan, berez azaldu ingo dut lehenengo, ordenantza fiskaletan, indarrean dauden ordenantza fiskaletan, ekainean hartu genitu hainbat neurri, foru aldundiak, Gipuzkoako foru aldundiak, horretarako irikitako foru agindu baten bitartez, eta hobari batzuk aplikatu zien garai hortan, bai martxoko alarma egoerak ekarri zuen itxialdian eragina izan zuten, bai merkatari, ostalari eta azokako baita ere postuentzat. Eta baita ere, bere garaian baita ere hor hartu zen, erabakia terrazetako tasen inguruan. Orain, beste bigarren olatu honekin eta bigarren alarma egoera honekin, berriro ikusi da hobari horiek batez ere ostalariei hondakinak jasotzeko dagokien hobari horretan, eta baita ere azokako postuek lurzoru publikoa erabiltzeagatik erabiltzen duten tasa horietan, proposatzen dena da hobari horiek handitzea, aipatu COVID-19aren eraginagatik,
eta proposamena azkenean hori da, bi proposamen daude, bat da 6. ordenantza fiskalean hondakinak jasotzeko tasa arautzen duen ordenantza horretan, ekainean onartu genuen 125ko obariei bat ostalarientzat, eta obari hori 175eraino igotzea, eta era berean jatetxeentzat aurreikusita zegoen epigrafe berezia ez erabiltzea, baita ere egoera hau gainditu bitartean. Eta bigarren aldaketa proposatzen dena da, 7. ordenantza fiskalean arautzen duna lurzoru publikoaren erabilera, eta hortan ere bai proposatzen da azkeneko alarma egoera honek ere eragindun mugikortasun murrizketa hoiengatik azokaetako postuetan ordaintzen den tasa horretan ere obaria proposatzea, eta obari horiek azkenean 3 hileka dienez proposatzen da urteko azkeneko 2 hilekoetan obaria, 100% obaria, eta horri gehitu beharko genioke ekainean onartu gendun 2. 3 hilekoaren obaria, orduan izango zen orokorrean hartuta 175ko obari bat. Eta honen aurrean bakarrik aipatu ordenantzen aldaketak daukan tramitazioa jarraituta, oraintxe hasierako onespena izango zala, eta horrek jarraitu beharko dula bere prozedura, eta aldizkari ofizialean, Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu beharko dela, dagokion epean ondoren behin betiko onarpena jaso baino. Zuzenen zerbait espaldin badago, bozkatzea pasako gea, edo orduan hasiko gehalen bezala hemen gaudenetatik aldeko bozkak. Eta etxean zaudetenak kontrako iritzirik espaldin bada hartuko da aldeko bozkatzat. Orduan, hau batez onartutzat emango ditugu. Eta 7. puntura pasatuko gea, 7. puntua 2020ko aurrekontun aldaketa bada, kreditu gehigarri modalitatean. Azkenean proposatzen dena da, aurretik bajan eman dien kreditu partida batzuk erabiltzea beste batzuk finantzatzeko edo handitzeko. Horre proposamenean azkenean 3 dira kreditu gehigarri bidez handitzeko proposatzen dien partidak. Bat da erreka garbiketarena, azkeneko urtean behin erreka garbitzen da, eta erreka garbiketa hortan, aurtengoan aurrikusitako urte bakoitza ere berezia izaten da, eta aurrikusi gabeko lan gehiago egin behar izan du da, eta hor, ikusten dut, 2.106 euroko gainkostu bat izan dula urtengo lan horrek, lana egin da, eta orduan hori ondo txukundute egokitzea aldea proposatzen da partida hori igotzea. Bigarren partida baita da, dagoeneko eginda dagoen herri baratzen edapen hortan aurrikusitako proiektua burutu zen, baino gune baten edo zona baten zegoen lurra oso kalitate txarrekoa zen, eta lur vegetal egokia ekarri behar izan du da, baratze horiek funtzionatu ahal izateko eta bideragarrik izateko. Eta azkeneko partida da, martxoan sortu zen partida berezi bat, COVID-19ak eragindako gastu berezi guztiak saiatzen ari gea aldanenen aparte kontabilizatzen, gero ere jakin izateko
zein izango dan ere horrek, pandemia honek ekarri duen eragina. Noski oso zaila da baita ere, sail bakoitzak bere partidetan argi eta garbi eragina izan dulako, baina garbiketari dagokionez, desinfektazioari dagokionez, eta hainbat gaietan, COVID-19 gastuak partida hori erabiltzen da, eta kasu honetan edapen bat planteatzen da, eta edapen hori dator, bi ikastetxetan, jakintzan eta urdanetan jarri da Ordiziako Udalarenaren karpa hori modularra da, 45 metro ditu luze, eta bi zatitan banatu da, 20 eta 25 metrotan, baino jarri zaio eta alokatu da hemendik eta kurtso bukaera arte zurezko egurrezko zoru bat. Azkenen oain negu partean, karpa horiek lurzorun kontra egon da, euriarekin eta ikusten zalako erabilgarritasuna oso zaila izango zala, eta beste aurrikusi gabeko kostua ere da, ikastetxetan garbiketak, desinfekzio lanek ekartzen duten gain kostu hori, baita ere eskatu zaie lan hori egiten duten enpresei aparte extra horiek aparte fakturatzeko eta jaso nahi da partida hauetan. Eta bukatzeko horiek dira sortzen edo handitzen dien partida berri horiek eta finantziatuko dira sail guztietan egon die berakada batzuk, kultura sailean ere naiz eta programa eta agenda mantentzen den, martxotik apirila maiatza hilabete horietan hainbat ekintza bertan berak gelditu behar izan ziren, eta hor urteko aurrikuspenak murrizketa bat jaso dute, hainbat ekitaldi tamalez ez zielako egin, eta hor planteatzen da partida horretatik finantziatuko diela, eta hor ikusten dute azkenean 24.200 euro diela partida desagertu edo murriztu den partida horretatik besteetara pasatuko liratekenak. Zuzenean bozkatzea igaroko ginateke, berriro hasieran bertan gaudenak egingo dugu, eta gero galdetuko dizuegu etxetik. Nik hori ikusi non zen, gutxi eta hemen urtetik funda murrizten, bortik abantzera, eta gutxi dago, eta zertan batzak bilatzea kostu egitzen. Nik uste gehiago dela pertsonal gaia edo, esan nahi, igual igoera, urteko igoera olako, ze gero ez da inbeste, gero bezata bat etutota hola, baina berez gainea bialdu ziguten aurrekontue martxoan, eta ordurako ja onartuta genuen guk aurrekontue 2020koa, eta orduan, desaguste batean da gu jarri genulako aurreko urtekoa. Izan da pixka bat aurre ikuspenen ez deula konkretatu ondo, baina izan da hori, ez da izan gehiago jasalako, edo beste zati bat gehiago indalako, edo beste berdin izan da, beste urteetako berdin. Beraz, bozkatzea pasako gea bertan gaudenak, aldeko bozkak, hemen denak. Etxetik daudenak. Eta etxetik zaudetenak, orain arte bezala, espaldin bada kontrakorik esaten edo ez dute adierazten, hartuko da aldeko bozkatzat. Orduan, hau batez bozkatuta. 8. puntua igaroko gea, 8. puntua da 2020ko deialdiko garapenerako proiektuei diru laguntzak ematea. Urtero, diru partida finko bat dago, eta diru partida hori bideratzen da garapen proiektu ezberdinetarako laguntzak emateko. Garapen
proiektu horiek aurkezten dira, irizpide batzuk daude garapen proiektu horiek baloratzeko, balorazio hori udaletik kanpoko erakunde batek egiten du, pixkate objetibotasuna eta inpartzialtasuna ere mantentzeko, irizpide berdinen arabera egiten da, eta aurten 12 proiektu aurkeztu dira deialdia, eta proiektu horietatik banaketa araututa dagoen bezala, 7 dira diru laguntza jasotzen dutenak, eta aurten etorri den proposamena hauek lirateke, 7 proiektu erik dira Mundu Bat fundazioa, 12.000 euroko laguntza jasoko lukena, hor ikuste ditute ze puntu jaso dituen balorazioan proiektuak. Bigarrena Medicus Mundi Gipuzkoa, honek 11.999,87 euro jasoko ditu. Hirugarrena ingenieroen lankidetzarako elkartea, honek 6.000 euro jasoko ditu, horrela eskatzen zulako. Ikusten badezute kopuruetan saltoak nabarmenak daudela, 12.000 da gehienez jaso dezaketen kopurua, eta horren arabera bakoitzak eskatzen duena ematen zaio. Laugarrena Asamblea de Cooperación por la Paz, 12.000, San Viator Euskal Herria Servicio de Solidaridad proiektuak beste 12.000 euro, Taupadak elkarteak 11.702 eta nazioarteko elkartasuna, Solidaria Internacional, 11.992,6, horiek diru laguntza jaso dutenak, eta deialdi honetan diru laguntzarik gabe gelditzen dienak, beste 5 hauek izango lirateke, mugarik gabeko ekintzak, Derandein Fundazioa, Ego Aizia Asociación para Cooperación al Desarrollo, Gipuzkoako Oskar Romero Solidaritza Batzordea eta Activos por un Mundo Solidario proiektuak. Proiektu horiek puntuaketan parte hartu dute, orokorrean baldintza guztiak betetzen zituzten, baina lehenengo 7 dira finantziatzen dienak, eta azkenean puntuaketa horrek eragin du kanpo gelditzea. Aurten horrela geldituko da, urtez urte aspaldidanik errepikatzen den prozedura bat da, eta hau informazio batzordean eta gaia landu danean, bai hartu da konpromisoa azterketa bat egiteko, datorren urteko deialdiari begira, merezi duen oinarri horiek berrikustea, egia da pixkat 7 onartzea eta 5 kanpoan gelditzeak, pixkat ere horrelako sentsazio arraro bat sortzen dula, eta horre begiratu beharko litzateke, aztertuko dugu oinarri horiek aldatu barra dauden, eta merezi duen guztiak naiz eta kopuru gutxiagokin finantziatzea, edo orain arte bezala jarraitzea. Ez badago aipamenik, bozkatzea igaroko gea, berriz bertakotatik hasita, aldeko bozkak. Eta etxetik zaudetenak, hori da, orain ez badezute kontrakoik adierazten, aldeko bozkatzat hartuko da. Behatzigarren puntura pasako ginateke orduan, eta Ordiziako Udaleko talde sozialistak aurkezten duen IESaren inguruko proposamena da, Pariseko deklarazioari buruzkoa, eta orduan, zentzu hortan proposamena aurkeztu duen Iñakiri pasako diote. Sí, con la propuesta que presentamos, venimos un poco en el marco del 1 de diciembre, el Día Mundial de Lucha contra el SIDA, a recordar un poco los compromisos que este ayuntamiento ha adquirido relativamente hace poquitos años, en 2016 en concreto, ¿no? Y lo que pedimos un poco es que nos atrevamos un poco a elaborar un plan de acción
no pedimos que sea un plan integral y que ocupe todas las áreas y todo el abanico de actividades que se puedan hacer, pero sí un plan con el que empecemos a andar de cara a que podamos cumplir por lo menos o responder un poco a los compromisos que hemos adquirido, ¿no? El SIDA todavía sigue entre nosotros, el virus sigue vivo, no hay todavía una curación, los tratamientos van mejorando, pero también existe un problema que existe con todos los virus, ¿no? Que muchas veces se hacen resistentes a los antivirales y pueden generar o seguir generando problemas. Entonces, lo que intentamos es un poco en el marco del Día Mundial contra el SIDA, pues recordar esos compromisos e intentar, en la medida de lo posible, pues planificar unas acciones en este sentido, ¿no? Y por otro lado, como sensibilización también, pues pedimos que se coloque un lazado rojo en la balconada del ayuntamiento y se ilumine barrera pues con el color rojo que caracteriza este tipo de campañas. Bueno, zuzenean bozkatzea pasako geha orduan, aldeko bozkak, eta etxetik zaudetenak, kontrakorik adierazi ezean baita, aldeko bozka bezala hartuko zaizue. Bueno, eta orduan urrengo puntura pasako gea, urrengo puntua, aurkezten dian, udalera aurkezten dian mozio guztiak plenora ekartzeko, talde baten bermea behar dutenez, Ordiziako udaleko EH Bildu taldek aurkezten duen eukaliton landaketan moratorian inguruko mozioa da urrengona aurkezten dana. Eta, zentzu hontan, ingo deguna da, ustet, ana zuzendu jazu, mozioa aurrekoan pasatu zen lurralde batzordetik, eta orduan ontara dator, baino emendakin bat aurkeztu du EAJ taldeak, orduan ingo deguna da, pixkat ulertzeko eta prozedura jakiteko, lehenengo Maitanek aurkeztuko du plenora etorri dan mozioa, ondoren emendakina Josebak aurkeztuko du, eta gero bozkaketara pasatzen ganean, lehenengo emendakina da bozkatzen dana, eta ondoren mozioa. Orduan, prozedura hori izango da, orduan Maitane pasatzen diotitza, berak mozio hori aurkeztu du. Bai, ez dakit, irakurri igual dena ez irakurtzaren, nahiago da ez du irakurtzea, irakurringo dut, hola. Denak uste deuki deula aukera alare alderdik eta irakurtzeko eta hola. Orduan, igual bai nabarmentzea, eskatzen dana edo, ez? Moziok azkenen 3 puntu nagusi eskatzen ditut, eta horiek bai igual azaldu ingo ditut, edo irakurringo ditut zuzenen. Orduan, aurreko guztia esaten du ez, kontutan hartuta, eta hor aipatzen die hori ez, eukaliptoaren presentzia eta beste hainbat gauza gure markatu bai, hola. Eta horri dagokionez, Euskadiko toki erakundei buruzko 2016 legeak dio moduan, mendietan egiten diren jarduerak eta erabilerak antolatzea, kudeatzea eta zaintzea udalerriko eskumen propioak dira, eta lurralde eta hirigintza plangintzako 2006 legeak udalerri bakoitza herriko ingurumena egokienean mantentzeko neurriak hartzea ahalbidetzen du. Hau kontutan izanik, Euskal Autonomia Erkidegoak espezie exotiko inbaditzaileen katalogoak eratu arte eta espezie hauek desagertarazteko beharrezkotzat jotzen diren debeku eta ekintza osagarriak ezarri arte, hau da eskatzen dena, udalak herriko baso ustiapenetan eukaliptus espeziak landatzeko baimena eskaerei moratoria bat ezarriko zaie, ezarriko die.
Kontutan izanik Euskadiko basoetan eta baso lurretan eukaliptoak duen presentzia, lur hauen bioaniztasuna, produktibitatea, birsortzeko ahalmena, bizitasuna eta gaur egun eta etorkizunean izan behar dituen gizarte eta funtzio ekologikoa kolokan ipintzen dituela, hau beste eskaera, udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio ahalik eta lasterren ireki dezala espezie exotiko inbaditzaileen Euskadiko katalogoa, eta berehala ireki dezala eukaliptus espezie desberdinak espezie exotiko inbaditzaileen Euskadiko katalogoan sartzeko administrazio prozedura. Eta azkenik, udalaren osoko bilkurak foru aldundiei eskatzen die baso politikak alditzatela bere lurraldetan eukalipto gehiago landatu ez daitezen, eta titulartasun publikoko zein pribatuetako mendietan egun dauden eukaliptosaien ordezkapen ordenatua planifikatu dezaten. Orduan horixe da eskatzen dana, eta hain pixka bat Josebari pasako diotitza, beak beraien baipamena iteko. Azkenen gure ikirak pasaumen izuen gure daute da, baina irakurri batek guk proposatzen duguna, eta gure zergatio proposatzen dugun edo aldaketa eta ikusten duguna esango da, bale? Baso landaketak eta kudeaketaren inguruko mozioak. EAJ udal taldeak honakoa onartu bezala eskatzen dugu apiziko osoko bilkuran. Basogintzak eta baso kudeaketak ekonomian enpleguan aniztasun sortzaile gisa, ingurugiro zainketan eta zerbitzu ekosistemako sortzaile gisa jokatu duen eta jokatzen ari den papera aitortu eta publiko egin dezala. Bi, onura guzti hauek baso kudeatu batek eskaintzen dituela aitorturik. Gizartearentzako egungo arazo nagusietariko bat baso kudeaketaren abandonoa dela aitortu eta berau ekiditeko erakunde desberdinen artean Eusko Jaurlaritzak, Foru Aldundiak eta udala, eta baso sektorearekin elkarlanean baso kudeaketa sustatzeko politikan parte hartu dezala beti ere bere eskumenen baita. Baso kudeaketa eza izanik arazo nagusiena baso kudeaketa sustatzekoan ez dadila espezieen neurri gabeko borroka antzuetan erori. Espezie bat edo beste arriskutsu edo kaltegarri landatzen den kopuruaren arabera bihur bai daiteke, ez espeziaren izaera bere kaltegarria delako. Lau, Ordiziako udalak Gipuzkoako Foru Aldundiak ezarrita dauzkan baso politika bat eginez eukaliptoa ez den beste landaketa batzuk lehenetsi ditzala, espezie desberdinak lehenesteko. Garaian udalak ez ditzala bide debekatzaile eta arautzailea erabili. Gipuzkoako Foru Aldundiaren adostasuneko bide pizgarri eta sustatzailea baizik. Baso jabe pribatuei beraien ekimenetan lagundu. Guk usten dena da, azkenen hemen ikusten dena da, Foru Aldundiek daukeen laniteko era dela laguntzen bidez eta era konstruktibo baten, da azkenen hemen ikusten da, basogintzan sektorea indartu nahi dela, baina atea da diru laguntza bat, 4.800.000 atzo batea zen, basogintzarako dela belaunaldien arteko errelegoa bultzatzeko. Eta hoi hasiera baten zen 3.600.000 eta eskaera gehiago dielako azkenen hilo da 1.100.000 gehiago. Azkenen eraunta diru laguntza hori kaliptoa landatzen da ez die ematen. Beti ematen da beste edotzin espezie landatzen bada. Laguntza hori esker 1.382 hektarea landatu dituzte. Triton media, sekoia, lizarra, itxaspinua, 60 urteko txandarekin. Horrek esan nahi do, 60 urtero aldatu moztu daitezkera. Bertako batzuk ere landatu die. Bagoa, anitza, 1.000 urtero bizi zikloarekin, osea, 120 urteraka dauzkeren moztu daitela eta etekin ekonomikoa daitela 120 urte jaso ondoren. Basoak gure ingurumenaren bizkarrezurra direla danok hori garbi daukegu. Eta ezinbestekoa dela klima aldaketarako ere bai. Baliabide berriztagarri oinarritutako eredu bat ari dela Foru Aldundia egiten
lan inbertsio hauekin eta diru laguntza hauekin. Eta guk usten dugu, ez diela hartu behar neurri zapaltzaile baizik, eta neurri konstruktibok eta juma behala gauzak lehenengo sektorei lagundu. Eta nahi netzako azkenen foru aldundia basogintzan egiten den gana da ona, osea, ondo aiela lan egiten. Orduan ikusten dugu, mozioa zuek eskatzen diozuena, nik hemen esaten den bezala, da jarrai bezala lan horrekin, ez egin dezala, jarrai bezala lan horrekin egiten. Markatu urduri nasunagatik, nabarik izatu urduri naba, baina saiago nago. Bai, igual pasako dio lehenengo hitza Iñaki eta Milari, ez dakit bat, Iñaki ez, Milak? Bai, bueno, ni... Bai, hemen agertzen da mozioa, justifikazioan oso ondo agertzen duela zergatik eskatzen dena. Eta, bueno, bai, ikusita hemen landarlaneko jendea dagoela eta beraien mozioa dela, nik uste beraiek askoz hobeto egingo duela beraien mozio defentsa eta zer esateko ere egukiko duela EAJ PNVk aurkeztutako enmendakinari. Orduan, entzun nahi genioke beraiek zer esateko daukean eta gero gure zeak egingo ditu. Alegazio, bai. Beraiei. Eskerrik. Bueno, ez dakit, edo agian mikrofonori gabe. Mozioa aurkezten duela Naturkone. Landarlaneko kideak hemen gaude, Naturkoneko kide gara, Naturkon da Gipuzkoako natur eta ekologista taldeen koordinatzea. Bueno, ez dut errepikatuko zer eskaera gaude, baina bai azpimarratu 2020ko urtarrilean Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailak eskatu ziela Euskal Herriko Unibertsitateari eta Arantzadi zientzia elkarteari aztertzeko eukalipto landaketek Euskadin eragiten dituzten ingurumen kalteak. Eta emaitzak oso argiak dira. Esaten dute, eukaliptoen eragina kaltegarria dela ingurumenerako. Eukalipto landaketen eratzea kaltegarria litzatekeela lurzoru eta hidrologiarentzat eta baita biodibertsitatearentzat. Ados gaude AJarekin, kontua ez da espezie batzuk onak dira edo beste batzuk txarrak dira, baina espezie batzuk hemen era masibo batean landatzea Arantzadi eta Euskal Herriko Unibertsitateak dioten bezala arazo handiak ekar ditzakete. Eta adibiderako ditugu Portugal eta Galizia. Eta gertuago daukagu Bizkaia. Orduan, beste hainbat eremutan, ingurumenean, adibidez, industria sektorean, hartu dira erabakiak hainbat produktu toxiko debekatzeko. Batzuetan ez dago beste neurririk. Osea, ezin da jarraitu, baino jabeek zer egingo duten. Ez zaie lagunduko, baina uzten zaie beraien erabakiaren arabera. Ez. Kalteak izango dira guztionzat. Zegero, behar du administrazio publikoa kaltea konpontzera. Eta, hemen ez dugu sartu zuten arriskua. Larrialdi klimatikoarekin temperaturak igotzen ari dira, etor daitezke zuteak eta eukaliptoz inguratuta baldin bagaude, ikusiko duzue zer gertatzen da, infernua izango dugu. Orduan, guzti horregatik, baina esaten duguna da moratoria bat eskatzen dugula, Eusko Jaurlaritzak katalogoa egin arte, espezie inbaditzaileen katalogoa egin arte. Horregatik, mesedez,
eskatzen dione udalari, hau onartzeko, etorkizunean, etorrez baitezen honea, esaten, zer utzi duzue egiten, eta badakigu eskumenak ez direla bakarrik udalarenak. Udalak ditu bere eskumenak. Foru aldundiak eskumen handiak ditu, eta gehiago egin dezake. Eta gero, basokudeaketari buruz, bultzatu lagundu egin behar da basokudeaketa, baina basokudeaketa ezin da izan edozein basokudeaketa. Ikusten ari gara, zer gertatzen ari da orain, pinudiak entzeko. Hori ezin da onartu. Makinak sartu eta basati batean, atera pinuak, utzi mendiak txikituta, hori hasteko. Hori ezin dugu onartu. Eta orduan, ezin dugu onartu, orain, baso jabeek etekina ateratzeko epe motzean eukaliptoak landatzea. Hori ezin dugu onartu. Ze kalteak guztiontzat izango dira. Orduan, hoxe, zuen ditzak. Bai, ez, guk pixka bat Edurnek aipatu dituen horien harira eta guk emendakinaren kontra bozkatuko deu eta mozio honen alde bozkatuko deu. Pixka bat arrazoiak esan ditu, batzuk aipatu ditu. Nik uste momentu honen gaudela oraindikan Gipuzkoan, garaiz gabiltzala oraindikan, ez gertatzeko Bizkaian gertatzen nahi dana. Bizkaian eta ikusi dugu baita Galizien eta Portugalen baita ere. Portugalen eta Galizien ja honek suposatzen du inpaktu ekonomiko handi bat. Orduan, hemen oraindikan ez da jendea hortan sartuta esango genuke. Orduan, momentu hona da, erabaki hori hartu eta hemen ahalik eta gehien egitea hori ekiditeko. Osea, gure basok ez bihurtzeko eukalipto baso batzuk. De hecho, hori ez da gure paisaia. Orduan, nik uste dut hori importantea dela denak buren eukitzea. Ez hori bakarrik, gero esaten duen diru laguntzak daude, ez? Horiek ez, diru laguntzak ez die ematen eukaliptoa landatzen bazu, bai, baina eukaliptoaren etekina askoz azkarragoa da kasu horietan. Orduan, baten bat igual ditzaio inporta, ez dut jasoko diru laguntza, baina, leno lortuko dut baita ere etekin hori, ez? Eta gero nik uste importantziari baita ere lurzoroa nola kaltetzen duen edo nola aldatzen duen inguruko paisaia, dena azkenen gure biodibertsitatea, ez? Nik uste erronka, hau izan daitekela burrengo pauso bat hartu indezakeguna klima aldaketaren aurkako eman behar ditugun edo hartu behar ditugun neurri horietan, eta garaiz gaude eta horregatik gure bozka aldekoa izango da. Nik esan nahi nun, baita Gipuzkoan 0,8 dela dauna landatuta bakarrik eukaliptoan oraingoz. Eta beti, nire ustez, neurri zapaltzaien partez, neurri eragiten duten neurri batzuk hartzen hasi daitezkela. Eta nire ustez, hasi ginen 3.600.000 eurokin diru laguntzak eta onditu behar izan di eskaera. Jende horrek ez du eskatu eukaliptoa landatzea, beste espezie batzuk landatzea eskatu du. Orduan, ondo edo, aida beste inzetibatzen edo aurre egin behintzet horrekin. Nik usten dut, oraingoz, hemen, Gipuzkoan esaten nahi ez, Gipuzkoan. Gero batzuk esan duzun bezala, Bizkaia, baina Gipuzkoan nahi gaitzeiten eta mozio foru aldundiak hori baita itzihon eta Gipuzkoan hemen ez da arazoa baingoz 0,8 da gauna superfizie landatuta. Eta, nik usten dut, lanik egoera izan daikela debekuna edo beste erabatzuta, eta beste bat izan daike eziketa, ezitzea basozainei, zer da, eta nola ezi daike, laguntzailekin, eta beste. Azkenen da, laniteko era ezberdinek edo pentsatzeko era ezberdinek hori nola bultzatu. Ez gara gauz oso ezberdinek pentsatzen ari, eta ez dugu gauz oso ezberdinek pentsatzen. Gauza da, laniteko era hori guk igual daude oker, edo zuek, ez dakit, baina guk lanikeko era hori eta hemen ikusi dugu. Gero aparte, sententzia bat atea dagoentxe, en lo contencioso administrativo del Tribunal Superior de Justicia en Madrid, esanez que la sala no puede concluir que exista una evidencia científica de que del eucalipto necesidad de incluir en especies invasoras. Nik hau ez dut esan asean, zati, ez nion, nahi garrantzia hondik emak sententzi bat. Ez, zati, azkaren sententzia, baina hor dau. Hori hor dau.
gauen da 15 egun atea, sententzia. Orduan, nik esaten dut, azkenen, berdine da, zatio nik ere zu bezala pentsatzen dut, ez nik hori ez den nahi, zuk esaten nahi zeanak, baina da lanitek, horrea juteko bidea batzuk bide bat hartzen dezue, ohartzen da, edo pentsatzen da, eta beste batzuk beste bide bat. Zein da egokia? Bakoitzak pentsatzen du bere bidea dala egokia, bestela ez dute bide hori hartuko. Orduan, baina nik usten dut, Nik bakarrik, Joseba, zehazte aldea eta Maitanek aipatu do, baina sententzia hori aipatu dezula, hasteko eta behin sententziak ez da firmea, ez da bukatu ibilbide hori. Sententzio hortan aipatu behar da, Galizitik, Konseillo de Teotik datorren elegite baten ondorioa dala, eta sententzio horretan, akreditatuta gelditzen dala sententzia barrun, horretarako lanketa egindun batzorde zientifikok argi eta garbi adierazten dola hor ere bai kaltegarria dela. Ze gertatzen da? Hori da, nik uste moratoria honekin, ze moratoria bat da lortu nahi dela. Gertatzen da, Galizi baten momentu hontan eukidon edapenagatik dauken reperkusio ekonomikoa hain handie dala, eragin horiek besteek gainditu dituztela eta azkenen sententziak ere bide hori hartu dola. Eta horregatik nik bai uste dut eta orokorren uste dugu oraintxe aukera hori badaukagula, ordizin ez daukagu izugarrizko baso azalera bat, baino pinuaren gaitzagatik geroz eta eskari gehiago jasotzen nahi geha, pinuak kendu behar dielako, eta momentu honetan moratoria hori nik uste onartzea, Maitanek esan bezala alde ingo dugu, uste dugulako oso arriskutsua dela ingurun eduki ditugun garapen horiek ematea, eukaliptoari bidea ematea, ze azkenen eukaliptoak ekarri dezaken etekin ekonomikoak, Maitanek aipatu duen bezala, laguntza guztik gainditzen eta eklipsatzen ditu, eta hor, uste dugu faktore zuzentzaile bat jartzea ezinbestekoa dela. Gure aldetio naturkon hemen zea mozioa onartu, baiezkoa boskauko deu, eta EAJ PNV esango diogu gauzatxo bat. Zergatik boskauko deu baiezkoa mozio horreta, badauzkeu nahiko elementu hemen aipatu direnak, eta harri ere transizion ekologiko dauzkeula, ia hortxe bertan gaude eitz potolo hoiekin hauan egun osoa, eta hemen dare detaile, eta ez da detaile baizik, eta ekintzak, naizta oso hondik ez izan, moratorio bat izan da bezala, hor dijoala poliki-poliki egin behar duguna gure lanen, ez da, batez udal baten. Gero beste aipamen bat ere, nik uste zientzialariak direla hemen jaun eta jabe nolabait bidea markatzen digutena, gero politikoko korregongo gea gauza bat edo bestea, bere borondatea nola dan, edo diruan un jarri edo zer jarri, ez? Eta kriterio batekin ere. Baina zientzialariari entzun egin behar diogu eta emozioa bertan agertzen da eta hemen aipatu donen ere zer esaten duen. Orduan, hori base nik uste garrantzitsua duela gure natura eta gure giro gunekin zer ikusi dulotuta dauna eta horregatik argumentu horiek erabiliz mozioa alde bozkauko dugu. Zer esan behar daukeu, egia da, konforme garen nolabait, esan ez da, ze beste kriterioak erabilizakegu hau beste erabatea egiteko, diru laguntzak, guazen behar bada aurrekontutan planteatzea, diru laguntzak, udaletxe udalatik, diru laguntzak, landarak autoktonoak landatzeko, baina moratoria mantendu dezagun. Bat bestea ez dokentzen, eta behar bada hortik jun beharko ginateke.
bat garbi jartzen. Landaketak basoak espezie anitza ez osatutako ekosistemak dira. Eta uste dugu hori garbi utzi behar dugula, Eta gero beste bat, aipatzen ez duguna, eta COVID-aren pandemiarekin lotura duena, baita, gero eta zientzilari gehiago, esaten ari dira, batetik, sorrera lotuta dagoela, biodiversitatearen narriadurarekin, edo biodiversitatearen egoera txarrarekin, eta aipatzen dutena da, biodiversitatea hobetu egin behar dugula. Asko zegoela hobeagoan bizi behar dugula. Eta hau izango litzateke horretarako ekintza bat. Eukalipto landaketatik enenez. Bueno, eztabaida eta gero berriro, errepikatuko dut pixkat prozedura ulertzeko, lehendabizi bozkatuko dugu EAJ taldeak aurkeztutako emendakina eta ondoren bozkatuko dugu aurkezten den naturkomen mozioa, EH Bilduk ekarri duna plenora. Prozedura aldetik, Joseba, bestela emendakin bestela idazkariak zalantzak igual argitzeko prozedura mailan behiratu dugu eta hola ikusi dugu egitea momentuan emendakinak sartu daitezkelako eta orduan bi aukerak bozkatzeko aukera ematen dulako. Orduan, bai, lehenengo bozkatuko da, hori da, lehenengo bozkatzen da, gertatzen dana da, emendakina lehenbizi eta ondoren... Hori da, bale. Orduan, ingo duna... Nik gauzate komentau nahi non bakarri, barkau, diskusioa hau ebitatzeko eta pasau zitzaizuen gure emendakine o gure mozioa zeintzan, eta gaur arte ez da zuen berri izan, esan nahi dut, urrengorako nik uste gaurnea igual litzindakarri barko genitxula hitz hauek ez, gauza. Bueno, nik uste interesgarria dela esan... Nik uste... Gauzak ez errati itzaltzen da, bueno, jazta. Ez... Hoi ez da bai dake bai nik uste tonea ekartzea interesgarria dela, osea, die gai netzako oso importantek, osea, gure egunerokotasunero hain daudenak eta esan deuna transizio ekologiko baten oain gauden egoeran, hitz egin behar daukula. Gero hitz egin dezakegula baita guke, aparte, o komenta, o dana alakoa, baina nik uste hauek bai biztaratzea eta ekartzea, ona dela, zakin nire iritzi. Ni gauzatxo bat bitor, eskertzen da lehendi pasa izatea, baina behar bada ere denbora gutxi izan dugu, batzuk igual denbora gehiago eduki izan dute, baina hori aldetik desorogo gutxi izan dugu, bai irakurtzeko eta gero beste refleksio batzuk egiteko. Baina, eskertzen da, pasatzea lehendik. Eta, nola honetaz asko hitz egin beharra daukeu, Maitenek aipatu duen bezala, eserita monografiko asko egin beharko ditugu. Ez eukaliptoen asunto, baina transizion ekologika ari buruz bai, ongo, bai, ez da problema. Bai, nik zentzu hortan, arrazoi bakarrik baita ere gogoratu, mozio honen ingurun hitz egin gendula lurralde batzorden, eta printzipioz lurralde batzorden baita, zuen adostasuna edo adierazi zen dutela, edo behintzat gaizkietzen dutela ikusten, eta egie da baita, igual gaizki ulertu bat ere egondalako, baina bai ulertu gendun aldaketa bat proposatu ordez zegoenarekiko, proposamen berri bat jartzen zala mai gainen. Eta orduan, zentzu hortan, igual ni izan naiz gaizki ulertu hori edo izan duna, ze
ez nun ulertu egindako proposamen horri aldaketa bat egiteko proposamen bat edo irikitzen zanik, baizik eta beste proposamen bat jartzen zala mai gainen. Eta horregatik bere hortan ekarri nahi izan dugu egindako proposamena bere hortan. Edozein kasutan nik ere bai gogoratuko nuke moratoria bati buruz hitz egiten nahi gehala eta nik uste erabaki honek eta gai honek bere bilakaera izaten jarraitu beharko dutela eta erabaki gehiago etorri beharko diela zentzun. Ni uste denak ados garela berdinekin, baina gure zalantza da gaudela debekatzeko horrekin. Hori da gure kezkatzen gaituena, uste ez dela jarri behar ados gaudela eta lagundu behar dela beste batzuk jartzea, baina el prohibir hori iruditzen gura da Ez da debekatzea, moratoria bat eskatzen ari da, esaten nahi da, goazen denbora ematea prozesu honei, eta hemen gaineaz aipatu den bezala, aukera dauke oraindik momentu horretan onan gaude, aukera hori emateko, goazen epe pixkat denbora ematea, reflexioa eta ber, invasora edo ez katalogatzen den, edo ze gertatzen den horrekin. Orduan, ez da debekatzea, eta, bueno, ere esan, gu gure aldetio ere, bueno, goazen aurrekontutan, begiratu dezakegu, goazen diru laguntzak ematea autoktono edo bertako landara landatzeko, baina da, igual ez da hitza bea, ez da debekatzea, baizik eta moratoria, goazen denbora ematea, hau pixkat, daukeun momentu honetan, venga, edo zer gauza egin dezakegu, kaltek ez jasotzeko ikusten da bezala beste toki batzutan igual gertatu izan diela, ez da? Eta zentzu hortan nahi gustatuko litzateke erantztea, gure jardunen egunero aigeala gustatu ez gustatu zenbait egoera edo jardun arriskutsu debekatzen edo mugatzen. Mugatuta debekatzen ditugu arriskutsuk izan daitezkeen txakurrarratzak eta jartzen dizkigu baldintza batzuk, mugatzen ditugu zenbait erabilera, zenbait lekutan kutsatzen dutelako ez diela onargarrik zaratatxuk dielako eta bar, esan nahi dut, nik uste gure jardunen gustatu ala ez eta askotan gutxi seguraski, baino arauak egiten ditugun bakoitzeko mugatzen eta batzutan debekatzen aitzen gehala. Eta zentzu hortan oraintxe momentu honetan mai gainen dauden datu horiekin eta ikusita erabaki batzuk hartzeke daudela, zuhurtziaz eta prebentzioz nik uste moratoria bat horregatik egiten dugu alde, moratoria baten alde egitea harik eta erabaki horiek behin betiko izan arte, katalogori egin arte, eta hor hartu behar din erabaki horiek beste bide batzuk iriki arte, nik uste dut beharrezkoa dela, eta ni pertsonalki uste jarri beharko ginela behidatzen, benetan eukaliptok garapen bat izan duen gure inguruko, eta bai Portugal eta Galizi bezalako lurraldeta begira ikusteko zer eragin izan dezaketen, eta ate bat zabaltzek gero, zenbat zaildu dezakeen atzera egitea. Zorionez, gainean ikustet horretarako momentu honen gaudela, hemen ez dulako halako garapenik izan, eta momentu honetan ez ditulako halako eragin ekonomiko batzuk ekartzen, eta muga hori jartzea, berriro esango dut, nik ustet egokia da. Bozkatuko dugu lehenengo emendakinakin hasiko gea. Hemendik hasiko gea bozkatzen bertan gaudenetatik, orduan EAJak aurkeztutako emendakinaren aldeko bozkak. Txoin, eta guain hemen gokin goitugu lehenengo eta gero etxekok, bale. O esku altxatzen nahi die, berdin dit, aldeko bozkak, zuk ikusten dituzu, Ana. Etxetik zaudenetatik aldeko bozkak, eskua altxatzen baldin badezute, hori da. Arantxa, Agurtzune eta beste Arantxa, Hori da, bale.
Ondo. Vale. Orain, bertan gaudenetatik kontrako bozkak. Eta abstentzioak. Eta bain, bigarren txandan, Naturkoenen mozioaren aldeko bozkak. Kontrako bozkak. Bai. Eta kontrako bozkak, dira, etxetik daudenak esku altxatuta, 4. Vale. Hori da. Irakurtzeko, pasen dokumentu. Segundo bat. Vale. Urrengo puntuak, ana zuzenduko diazu, ez dakit gai ordenean, mozioak adierazpen instituzionalak dira, jaso ditugu batzordeak igaro ondoren, baina, ekarri dira momentuak eskatzen dulako. 11. da, bozeramaien batzordean hitz egin zan, eta horregatik dago balkoian Saharar, Mendebaldeko Saharar Errepublikako bandera, hor, su-etena egonda Marrukosen aldetik, eta zentzu hortan, ona ekartzen den mozioa argitzearren Euskal Fondoaren parte da Ordiziako udala, eta Euskal Fondotik adostutako mozio eredua da ekartzen dana plenora. Azkenean, badakizute laburtuz, nahi. Bai. Baina ez daude diktaminatuta. Hori da. Lehenbizi, egin duena da, urgentzizko modua justifikatu, eta desteriak egiten dugu oskatzea urgentzi hori, eta ja gai ordenean sartuta, gero bai guztien da proposatzen. Bai. Horro jasotzen dut bozkaten alfabete azalduko lehenengo zer dan proposatzen dana, nahi bada, eta berdin dit nahi noiz egiten dan, Bai, azkenean hemen ondana da, adosten deklarazio ezberdinak daude, baina aipatu dut Ordiziako dala Euskal Fondoko kide dela, eta foro hortan erabakitako eta adostutako deklarazioa da hau, adostasunez etortzen zaiguna, eta egia da, justo, orain, azaron 13 gertatutako, onartuta zegoen su-etenaren akordioaren hauste bat eman da Marrukosetik, aipatu dut baita gaia ere, aipatu zala bozeramaien batzordean, gehien bat eskaera egin zalako, oraindik ere adierazpen eredua ez geneukanean, udaletan solidaritate keinu bezala Saharako bandera jartzeko, erabateko adostasunez eta aho batez jarri da bandera hori, eta adostasun horregatik ekarri da azkenen deklarazio hau. Deklarazioak azkenen aipatzen duna da, Marrokoko indar armatuk urratu indutela 81tik indarrean zegoen su-eten akordioa, eta hor azkenen nik uste aspalditik datorren
gai bat dela, bere garaian Espainiar Estatuaren kolonia zen Sahara utzi eta Marrokosek hartu zutenetik, hor hainbat nazio batuetako bai akordio eta erresoluzio daude, eta azkenen adierazpenak esaten duna da Ordiziko Udalak Sahara Euskadi mugimenduakin eta Euskadiko Fronte Polisario ordezkaritzakin batera berresten dula zalantzarik gabeko elkartasuna diogula Saharar herriaren eta haren legezko ordezkari Fronte Polisarioaren borrokari, Marokoko erresumari egozten diogula 1981an suetena apurtu izana eta sortu den eta Magrebeko eskualde osora zabal daiteken ezegonkortasunaren erantzunkizuna, Minursori eta nazio batuei eremuan segurtasuna eta Saharauen giza eskubideen zaintza berma dezatela eskatzen degula, eta besterik gabe autodeterminazio erreferendumaren bidez Mendebaldeko Saharako gatazkaren konponbide bidezko eta behin betikoa susta dezatela, Gurutze Gorriaren nazioarteko batzordeari Mendebaldeko Saharan gertatzen den guztiangatik dituen erantzunkizunak bere gain har ditzala eskatzen diogu, izan ere lurralde ez autonomoa da, Marokok legez kanpo okupatuta, nazio batuen agindupean eta gatazkan dauden bi aldeak Genevako hitzarmenaren sinatzaileak direlako. Eta Espainiako gobernuari Mendebaldeko Sahara de jure administratzen duen potentzia gisa duen erantzunkizuna bere gain har dezala exigitzen diogu, eta horren arabera joka dezala autodeterminazio erreferendumaren antolaketan eta Saharako biztanleria zibilaren babesean parte aktiboa izanik, eta bukatzeko Sahara Euskadi Mugimendu Fronte Polisarioaren ordezkaritzakin batera Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa babesteko deitzen dituen mobilizazioetan parte hartzera gonbidatzen ditugula Euskal Herritarrak eta gure kasuan ordiziarrak. Orduan bozkatuko dugunei badezu lehenengo puntuaren urgentziazko izaera sartzea eta gero mozioa bera, bai? Bai. Edozein kasutan, bozketa baino lehen zerbait adierazi behar baldin bada, puntua sartzeko aldeko bozkak, hemen, eta etxean, kontra baldin ez badago inor, sartzen da. Hau batez, bale. Eta orduan, jarraian adierazpenaren aldeko bozkak. Eta jarraian datorren puntua ere, berdina da, azkenean dalako 2008ko Euskararen nazioarteko eguna, badakizu abenduak 3an izaten dela, Jasoko Xabierren egunarekin batera, eta, zentzu hortan abenduak 3 gainean daukagu, kasu hontan ere ekartzen den adierazpena Eudelen baitan adostutako adierazpen eredua da, eta zentzu hortan ere, bai uste da, abenduak 3 baino lehen komeniko litzatekela, udalak onartzea mozio edo adierazpen hau. Ez dakite, irakurri egingo dut, eta ondoren, ikusiko dugu berriro, bozka bidez gai bezala sartzea urgentziaz eta onartzea. 2008ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena. Euskara, aurrera bide, gizartea, euskaraz biziberritzea helburu. Inor pentsatuko ez zukeneran jo gaitu gaitzak. Beste horren beste gaitzaren ondorioek. Mundu osoa, gizarte guztiak, egitura guztiak, pertsona guztiok jarri gaitu geure benetako neurriaren aurrean, buruz buru. Kupidarik gabe utzi du agerian ahaztu nahi genuen zerbait, zaurgarriak gara, zaurituta gaude. Erantzunkizunaren bidetik heldu diogu erronkari, denon indarrak batuz, bai baitakigu ez dagoela beste irten biderik. Euskararen hiztun elkarteak ere sufritu du pandemiaren eragina, bereziki erabilera mailan.
Zentzu horretan, erakunde publikoen konpromisoa sendoa eta egindako lana handia izanagatik ere, ezin izan diogu nahi bezala erantzun. Euskaldunok baina ezin dugu ahaztu badela funtsezko ekarpen bat, gizarte ahalegin itzel eta miresgarri horren osagai ezinbestekoa eta geure eskusoilik dagoena. Euskaraz egin behar diogu aurre mundu mailako krisiari. Euskaraz egin behar dugu ilunpetik argira eramango gaituen bidea. Euskaraz sendatuko gara. Euskaraz sendatuko dugu geure gizartea. Euskaraz besarkatuko ditugu mundu osoko gizakiak, bat garelako. Euskaraz bat mundu osoarekin. Horixe da euskaldunok, neurri batean edo bestean euskaraz bizigaren munduko herritarrok alegia, euskara gero eta gehiagorekin eta gehiagotan erabiliz giza garapenari egiten diogun ekarria. Gizarte kudeak eta aurreratuari gainerazten diogun balio erantzia. Banaka heltzen diogu, jakina, euskaraz gero eta gehiago bizitzeko konpromisoari. Nahitaezko zutabea bai da norberaren egina lori edozein aurrera bidetan. Oso bereziki gizarte prozesu konplexuetan. Eta horixe euskara bizi berritzea helburu duena ere, gizarte prozesu konplexu bat, ertz eta osagai ugari duena. Ongi aski dakigu hori mundu osoko euskaldunok. Badakigu besteak beste euskaldunok euskararen hiztun elkartea osatzen dugula, eta euskaraldian norberaren erabaki menetik abiatzen dela euskara gehiagorekin eta gehiagotan erabiltzerakoan inguruan hainbatetan sortzen zaizkigun oztopoak gainditzeko bulkada. Baina badakigu era berean ezinbestekoa dugula elkarrengana biltzen gaituen bulkada ere. Norabide biko bektorea baita euskara eta euskaldunok lotzen gaituena. Euskarak herri egiten gaitu, euskal hiztunon komunitateak egiten du euskara orainaren eta etorkizunaren hizkuntza. Bide horretatik heldu zaizkio beti euskarari aurrera pauso behinenak. Norberaren eta gizartearen konpromisoak sendo uztartzetik. Unean uneko behar izanei euskaraz erantzuteko erabaki sendotik, etorkizunerako bidea euskaraz, zolatzeko euskal instituzioek, gizarteak eta gutariko bakoitzak egindakotik. Euskaraldiak eskaintzen digu aurten berriz ere zailtasunak aukera bilakatzeko abagunea. Krisia aukera bihurtzeko lanabesa. Ingurumari aldrebesean dator, ezbairik gabe aurtengoa, eta horrek areagotu egingo du guztion eta bakoitzaren konpromisoaren balioa. Administrazio eta erakunde publikoena barne. Aurtengoan, balio berezi batez apainduko da ahoa bizi, belarria prest eta bihotza kartsu dugun guztion ekimena. Aurtengoan, inoiz baino, erabakigarria izango da euskararekiko gertutasunezko keinu praktiko oro euskal hiztunongatik zein euskararen zabalkundean erdaretik lagundu nahi dutenengatik datorrela ere. Esan nahi berezi batez jantziko da urten ezinbestez euskara gehiagorekin eta gehiagotan erabiltzeko ahalegina, egokitu zaigun ataka larritik ateratzeko erabakiari euskaraz ateratzearen ezinbestekotasuna erantsiko diogu euskal hiztun naiz euskararen lagun orok. Izan ere, bagenekien euskaraz zetorrela geroa, euskaraz ere mintzo dela etorkizuna, eta aurten beste zerbait ikasi dugu. Egoera zailetatik ateratzeko eginalean lagungarri dugu euskara bide lagun ezinbestekoa. Krisialdetik sendoago ateratzea helburu dugun honetan, erabil dezagun euskara ere aurrera egiteko lanabes gisa. Euskaraz bizi berritu behar dugulako geure gizartea. Euskararen ahotsa zor diogulako munduari. Euskaraz garelako munduko herritar, euskara aurrera bidea delako. Hori dakarkagun proposamena, eta zentzurtan bozkatuko dugu lehenengo urgentzia izaeraz gai zerrendan sartzeko bozketa. Aldeko bozkak. Etxean ere bai. Mozioaren, mozioa ez, instituzioa adierazpenaren aldeko bozkak. Eta, horrela, gai zerrendako puntuak gaindituta, galderreguen puntuen txanda da. Guk gauz pare bat dauzkeu.
Bueno, egun hauetan, prentxan Enerio Aralarreko berri izan deu, gure harriduraz, badirudi, gauza batzuk erabaki diela, guk ezer ordiziko zinegotzik ezer jakin gabe, akordabarazi nahi dut, 2016ko azaroaren 3an proposatu zena, eta esaten zen, bigarren puntuan. Hemendik aurrera, Enerio Aralarko mankomunitatean garantzizkoak diren gaietan, batik bat urtero onartu beharreko plangintzan, lanak eta aurrekontuetan, Ordiziako udalek hartu beharreko erabakiak dagokion sailetan landu eta osoko bilkuran onartu daitezela. Ordiziako... Pasatuko izut, nahi bali batzu. Ordizia... Zan, 2016ko azaroaren 3ko Enerio Aralarrek buruzko proposamenan bigarren puntuan. Testualki irakurtzen nahi naiz. Bueno, Bai, pasako izut. Esailetan landu eta osoko bilkuran onartu daitezela. Ordiziako udaleko erabakia mankomunitatea eraman aurretik. Eta akordatzea izuzuk esan zen duen, zure taldeak mozioa abesten zuela ezainbeste zer egiten zen, baizik eta nola egiten zen horretan oinarriturik. Partaide prozesu baten beharra eta informazio falta ere jarri zenuen maigainean. Ez dezalantzan jartzen, hartu dituzuen erabakik zilegintasunez hartu dituzuenik. Baina eskatzen dizueguna da koherentzi pixkat, hor aurkeztu zen duten hori zuek ere kontutan izatea. Zati gero, aurreko alkateari egiten zitzaizkion akusazio antidemokratikok eta guzti hori, pleno jarritako, ateatako gozak ez kaso egiteagatik, igual apliko dio. Eta, guzti hori, komentatu ondoren, mankomunitateari dagozkien galderak. Prentxan irakurri dugu, 52.786 euroko diru laguntza bateri ukoen zitzaiola. Mankomunitatearen aurrekontuak 150.000 euro ia osorik egitura administratiboak ordaintzeko izango diela. Eta mantendu lanak 3.500 euroko partedea bakarrik dutela. Gu pentsatzen du lehenengo sektorea, gauzakin lanakin erabakia, baliabideak eta elkarlaneak behar dituela aurrera ateatzeko. Logo berri batekin ez diela gauze salbatzen lehen sektorea behar dituen gauzak. Nik uzten badiazu erantzuten, alde batetik eta koherentzia aipatu dezunez, eskertuko nizuke azaltzea, ze aipatzen duzu prentsa bidez, jakin dezutela, eskatuko nizuke benetan azaltzea zein dien aipatzen dezun mankomunitateak hartu dituen erabaki horiek, eta benetan ze erabaki izan dien kontsutatu behar izango genituzken horiek, lehen sektorea aipatu duzu, eta uste dut, eta zuri uste tokatzen zaizula azkenean galdera zer horrik egin dezulako hori argitzea, baina uste erabakiak edo nahasten naizeala. Argituko dizut zer erabaki izan azkeneko mankomunitatean bileran, eta azkeneko mankomunitatean bileran erabaki izan azan alde batetik 2019ko kontuak onartzea, kontu hartzaileak formulatutako 2019ko kontuak onartzea, eta zentzu hortan nik uste argibide asko ez dela eman behar, denak dakigula 2019an legegintzaldi aldaketa bat egon zala, eta 2019ko kontu horien lehenengo 6 hilabetea aurreko legegintzalditik zetozen kudeaketak eragin ditula, eta azkeneko 6 hilabetea berriz, oraingoan ni lehendakari naizen ez mankomunitatekoa, nire ardurapean egondan legegintzaldi honetan bilakatu diela. Eta gogoraziko dizut, erabaki hortan hartzen zala kontu horiek onartzea, kontu horiek onartzeak esaten nahi du kontuak horiek diela, eta esaten duenak beste batzuk direla jarri beharko ditula mahai gainean, guk kontu hartzailearen kontuak onartu ditugu, eta hortaz gain kontu horiek defizitarioak izan dira. Naiz eta defizitarioak izan
kontu horiek onartu dira mankomunitatean, eta nahiko argitu da defizit hori zerk eragin duen. Eta ez naiz balorazioetan sartuko, baina defizit horren eragina 2019ko lehen 6 hilabetetik dator. Hori gutxi izan da, plan ekonomiko-finantziero bat egitea behartuta zegon mankomunitatea. Plan ekonomiko-finantziero hori proposatu da, aurreko legegintzaldiko lehen 6 hilabete hortatik zetorren defizit hori estaltzeko, 2020ko aurrekontuak onartu dira superabit batekin defizit hori estaltzeko. Eta aurten 2020an aurrikusten da udalerriek mankomunitateari egiten dioten ekarpena historikoki egin dutena, baino 2,67 aldiz handiagoa izango dela. Hori hartu dien erabakiei buruz. Hau da, 2019tik zetotzen kontuak aurkeztu, onartu, adierazita eta argi jarrita zerk eragindun defizit hori, azalpen gehiago behar baldin badituzu, eragin zuen maiatzak bateko larren irikirako ospakizunak, horretarako 8.000 euroko partida bat zegoen aurrekontuan, eta 14.500 euro gastatu ziren egun horretan. Eta gero, lehenengo 6 hilabete horretan ere bai, 2020ko aurrekontutik, 92.000 euroko faktura bat ordaindu zen, 2018ari zegokion lan batzuena, eta faktura hori ere lehenengo 6 hilabetean onartu zen. Eta momentuz, nik egiten dutena da gertakarien deskribapen bat, eta ez nago gertakari horien balorazio bat egiten. Hori konpondu eta txukundu da, eta hortaz gain, aurretik ere zegoen eskaera batekin, ordaindu dira, eskatuz eta txosten teknikoek horrela egin behartzala adierazi ondoren, ordaindu dira eskatzen zian auzibidean dauden aurreko legegintzaldiko hainbat ordezkarien defentsa gastuak. Horiek izan dira hartu ditugun erabakiak, orduan ez dakit ze erabakiri buruz aizean, eta inbertsioi buruz esango dizut baita ere, zen ikustet azalpenak eskatzea ondo dagola, baina azalpenak ematea ere, eta kasu honetan nik uste dut igual EAJ azalpenak eskatu beharrean azalpenak ematekotan ere badagola, inbertsioi buruz aipatzen dezunean, azkeneko gutxienez 40 urtetako lan dinamika bat apurtuta, alde bakartasunez, Gipuzkoako Foru Aldundiak aurten 2020ko aurrekontutan ez du aurrikusi desagerrarazi du mankomunitateekin sinatuta zeukan inbertsioetarako hitzarmena. Hitzarmen horren bidez urtero Gipuzkoako Foru Aldundiaren finantziazioaz, ehuneko finantziazioaz, berari esker burutu dira mankomunitatean egin dian lanak. Mankomunitatea osatzen dugun udalerriek, ez dugu inoiz ekarpenik egin behar izan inbertsio horiek egin ahal izateko. Aurten, aipatu bezala, iaia irukoiztu behar izan du da udalek egin behar izan dugun ekarpena mankomunitateari, eta martxoan proposatu zitzaigun hemendik aurrera kofinantziazio bidez planteatuko ziela lanak, inbertsio lanak Foru Aldundiarekin, hau da, bukatu dala ehuneko laguntza sistema hori, eta hemendik aurrera laguntza lortu nahi baldin bada, beste deialdi batzutan egiten den bezala, eta bere zilegitasun osoa izan dezakena, mankomunitateak bere dirutik jarri beharko du, beste hainbeste, edo dagokion portzentaia lortzeko. Zentzu hortan, martxoan COVID-aren eraginagatik, adierazi zitzaigun 2020ko zegoen aurrikuspena ezin gozala bete, eta mankomunitateari zegokion inbertsiotarako aipatzen dezun 52.000 euroko laguntza hori bakarrik erabili genezakela xeaketa lanak egiteko, eta xeaketa lan horiek gainera lehenbailen erabaki behar genitula. Mankomunitateko batzarra bildu zen, eta erabakizun alde batetik xeaketa lan horiek besterik egiteko aukera ez geneukala, ezin genuen beste inbertsio batutara bideratu, eta bi, dagoeneko iaia irukoiztu degula mankomunitateari egin beharreko ekarpena, eta erabaki izan ekarpen gehigarririk ez egitea, etzalako zilegi ez dara ikusten, inolako negoziaziorik ez egin ahal izatea, lan horiek diru hori zertarako erabiliko gendun jakiteko. Datorren urtera begira, aurreratzen dut, mankomunitateak udalek irukoiztu gutxienez egin beharko dutela aurretik orain arte historikoki egin behar izan dioten ekarpena mankomunitateari.
Hori horrela da, Gipuzkoako Foru Aldundiak mahai gainean jarri duen lankidetza modua izango da, eta dagoeneko pentsatzen ari gara, eta horrela adierazten genuen batzar hortan ere, aurrekontuetan herri bakoitzak aurreikusi beharko dula, beste dinamika bat egin beharko dela hemendik aurrera, eta mankomunitatea diru gehiago kostatuko zaigula osatzen dugun 15 udalerriei, eta dagoeneko eskatu zaio Foru Aldundiari era datorren urteko aurreikuspenak zeintzuk dian, eta zenbat diru jarri beharko duen mankomunitateak, eta orain ikusi beharko da udalerriek handitze hori, esan dut gutxinez hirukoiztu egin dela aurten ekarpen kopuru hori, eta datorren urtera begira ikusi beharko dugu zenbat handitu beharko da udal bakoitzak egiten duen ekarpena. Horiek izan dira hartu ditugun erabakiak, baina, pixkat argitzearren eta prentsa aipatu dezunez, hor beste proposamen batzuk eta ez erabaki proposamen batzuk egin zaizkio lantaldeari. Lantaldea ez da mankomunitateak ofizialki sortuta daukan erakunde bat, historikoki lantalde hori erabili da lehen sektoreko ordezkariak, abeltzainak, artzainak, sindikatoak eta mankomunitateko ordezkariek adosteko mankomunitatean egin bartzien lanak. Azkeneko lantalde horretan bertako kideek, sindikatoko ordezkariek eta abeltzainek eskatu zioten mankomunitateko ordezkariei ea ze proposamen zituzten legegintzaldiari begira, eta proposamen horiek zirriborro hori planteatu da lantaldean, bertan daudenen iritzia jasotzeko, beste inolako urratsik eman baino lehen, eta hor aurkeztu den planteamendu hortan ez dago inondik inora mankomunitateak hartu duen erabakirik. Edozein erabaki hartu baino lehen, horregatik, edozein erabaki hartu baino lehen, intzaiona da lantalde horri, dokumentu hori, erakutsi bere ekarpenak eta bere iritziak jasotzeko, eta guain, datorren urteko aurrekontuei begira ere ikusiko da, ze alde batera edo bestera zerabaki hartzen duen mankomunitateak, eta zentzu hortan esan, beste erabakirik ez dela hartu, eta ordiziko osoko bilkurak hartutako erabaki hoien oinordeko sentitzen naizela, eta hola jokatu dutela orain arte mankomunitateak hartutako erabakietan. Horrela adierazi behar izan nula, naiz eta nire taldekidek alde bozka nik plenoak esan zidan bezala kontra bozkatu nuelako defentsa gastu horien ordainketan ordiziko osoko bilkurak horrela erabakizulako, eta ustezulako ni beste ordezkariekin ez nahi sartzen alkateak mandatu bat zeukala, nik mandatu horri men eginda kontra bozkatu nun, eta jakinda ere erabaki hori aldekoa izan zala, horrela bozkatu zutelako gainerako ordezkari guztiek, hori gauzatu eginda, eta hori gauzatzeko ere, nik adierazi nun ezin nula hori sinatu, baino ez nula eragozpenik jasoko, eta hori azkenan mankomunitateko lehendakari ordeak ere sinatu dula, eta horrela jokatzea pentsatzen dutela aurrerantzean, baina zentzu hortan mankomunitateak ez du beste erabakirik hartu orain arte. Bueno, eta gero beste puntu bat. Guk oposizioan gaude, eta oposizion lana azken baten da gobernuaren kudeaketaren jarraipen bat egitea. 5 eskaera sartu ditugu udalan informazio eske, eta ondio ez du bat ere jaso. Erantzuni jaso. Orduan, eskatu genizueke, alik eta lehen guk ere kudeatzen azte, jarraipen egiten azteko. Lehen bailen erantzun boko batzen du, eskertuko genizuke. Nik eskaera bati gainea oaintxe erantzungo dizut. Eskaerak ez dakite eskatzen zuen gaur erantzutea, baina ikusita azkenean eskaerak sartzen diela prentsara bidaltzen dien egun berdinean, ez dakit benetan helburua guri eskaerak egitea dan edo prentsan artikulu bat lortzea.
Eskaera aipatu duzu, eta azaroaren 17an egintzen duten eskaera bat, establezimenduei eman beharreko diru laguntzak, lehenbailen udalak eman zitzala, udalak emandako hitza bete zezala, eta gainera, ni ere espreski adierazten zenuten, nik zin egin nituen edo prometitu nituen laguntza horiek lehenbailen emateko, eta benetan deigarria da, gaur batez ere, ze eskarian ez du jartzen, baina prentxan irakurri dut gaina, kanpotik jakin behar izan dezutela honen berri, kanpotik jakin behar izan dezutela 1.000 euroko laguntza horien berri, eta behi da, nik bakarrik adieraziko dizut zuen eskaera sartu zenutela arratsaldeko 5 aldera azaroaren 17an, eskaera hau zen, hemen hainbat eskaera egiten zen dituzten establezimenduei eman beharreko laguntza horien inguruan, eta baita ere bonoen herritarri banatutako bigarren txandako bonoien inguruan, behi da. Azaroak 17an erregistroan sartu zenuten, eta ze kasualitatea, azaroak 17an bertan, Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen ziela zuek eskatzen zen ituzten oinarri horiek, baina oraindik ze kasualitatea hor bertan jartzen dula, tokiko gobernu batzordean urriaren 29an onartu ziela oinarri horiek. Eta ze kasualidadea gaora, naiz eta azaroaren 17an bidali, noski urriko 29an hartu zen erabaki hori, eta bialdutzen gaora azaroaren okerret balimanago 6an. Gogorazten dute, zuek eskaera egin dezute azaroaren 17an. Tokiko gobernu batzorde hortan, urriaren 29ko tokiko gobernu batzorde hortan, eta tokiko gobernu batzordeak onartu zituen oinarri horiek, ez zituen onartu alkateak eskumenak delegatuta ditulako tokiko gobernu batzordetara, eta horregatik adierazi nahi dut, pentsatu nahi dutela, ez dakit, barne komunikazio falta bat egon dela, eta ez dagoela gezurra esateko inolako intentziorik, ze esatea etzen ekitela eta etzen dutela ezagutzen 1.000 euroko laguntza horien berri eta kanpotik enteratu behartzatela, benetan mingarria egiten da, eta jakin da akta guztietan zuen ordezkaria azaltzen dela, eta gainea aldeko bozka egin dula, eta hortxe bertan dauzkazute oinarri horien onarpena urriaren 29an, eta oinarri horietan jasotzen da argita garbi, 1.000 euroko laguntza hori, benetan egiten da ulertzen zaila. Bozketan argita garbi eta ikusten da gainera aho batez onartu ziela eta zuek ere onartu zen ituztela oinarri horiek. Baina atzeago juten baldin bagea baita ere, urriaren 15an oinarri horiek tokiko gobernu batzordera eraman genitun eta hemen daude establezimenduen inguruko laguntza horiek, eta urriaren 15erako ezagutzen zen ituzten, eta gainea hor denbora bat hartu gendu nea zuzenketak egiten genitun laguntza horien inguruan. Orduan gutxienez, gauza bada, ondoren esan dezakezute ados ez zaudetela, baina behintzat ez detuzte esan dezakezutenik ezen ituztela ezagutzen. Eta atzerago ere, nik uste dut jun gaitezkela, ze hau aspalditik datorren kontu bada, eta hain aspalditik maiatzaren 25an berriro lehenengo larrialdi alarma egoera hori eta pandemiak eragitako itxialdi horri aurre egin eta normalidadez funtzionatzen hasi ginenean, bertan onartu gendulako aurretik ere foru aldundiak, Gipuzkoako foru aldundiak horrela emandako, irikitako bidetik aurrekontu aldaketa bat egintzan espreski baimentzeko eta finantziatzeko, eta hemen daude alde batetik herritarrei banatuko zitzaizkien bonoiek, eta beste aldetik 185.000 euroko beste partida bat, eta 185.000 euroko partida hori hasieratik azaldu zen, kalkulatzen zala 1.000 euro aurrikusten zielako establezimendu bakoitzari emateko. Oinarri guzti horietan, oinarri horiek gainea 1.000 euroko laguntza hori hasieratik egon da mai gainean, oinarri ezberdinak landu ditugu, hasiera batean herritarren bonoekin batera planteatu ziren, hor planteatu zen 1.000 euro horiek lortzeko establezimendu bakoitzak
bertan herritarri banatutako bonoez aparte beste 1.000 euro izatea bonoetan edo ostalariek plangintza batzuk egitea, eta hor merkatariek eta ostalariek egindako ekarpenetatik garatzen junda laguntza hori, baloratu zalako, geneukan egoerarekin eta geneukan ez daukaolako beste udaletxe batzuk soberakin milionario bat, 1.000 euro izan zitezkela, gehienez eman genizazkionekenak establezimendu bakoitzari. Ikusi zegoera nola jundan, azkenean beraiek ere adierazi ziguten, ze kanpaina egin behar dugu, denda bakoitzak, nola kudeatu, bonoiek, ze hasieratik zegon bono horiek beraiek kudeatzeko ideia hori, erreztuz ere beraiek betiko bezeroei nolabaiteko deskontu hori emateko aukera, eta beraien proposamenetik etorri zan, eta etengabe eskatu ziguten ea benetan zaila egiten zitzaiela, eta ezin ote gendun horri beste buelta bat eman, eta laguntza horiek zuzenak izan. Eta azkenean hori da egin dana, deialdian laguntzak zuzenak izango dira, baldin eta beti ere horretarako onartzen dien gastuak justifikatzen baldin badituzte. Beraz, nik uste ondo dago, azalpenak eskatzea iruditzen zait ondo dagola, baino jarraipena, gobernuaren jarraipena eta oposizioaren lana nik uste ez da la prentsa ohar bidez bakarrik egiten, horretarako gaur bertan ekarri dugu ona, izendapen berria, horretarako badaude erabakiak hartzen dituzten organoak daude, eta zentzu hortan, desadostasunak baldin badaude, noski, lagoizetara zabaldu eta egin behar dezutena, baina mesedez ez esan, kanpotik ezagutu dezutela horren berri. Eta eskaera horren arira ere, herritarren bigarren bonoen txanda horrekin eta herritarren bono horiekin ere, adierazi, etzela izan printzipioz proposatzen zen ekimena, merkatariek eskatu zigutela benetan pandemia eta gero, ziurrenik itxita egon da gero, zeukaten bildurra izan da, nahiago zutela, beraiek establezimentuetan bonoak baldin bazituzten, horrekin ez zutela, beraiek behar zutela bezeroak barrura sartzen incentibatzea. Behin betiko bezeroa juten zienean bonoak izango zituztela. Eta beraiek proposatu ziguten, ea ezin gendun horrelako incentibazio masibo bat egin eta ordiziarrei bono horiek banatu ikuste zutelako behar zutela berriro aktibitatea hartu zuten hortan, beraiek benetan behar zutela zala ordiziarrei incentibo hori eragitea dendetan sartzeko. Eta hor, egia da, aipatzen da, datu horiek ere horrek sortzen dit benetan harridura, ze aipatzen dituzuen datu horiek, 93.000 euro horietatik azkenean erdira ere ez dala iritsi, gauzatu dien bonoia, datu horiek oinarriak onartu zien, tokiko gobernu batzorde berdinean eman zien, eta badirudi oinarriena ahaztu dintzaizula eta bestea ez. Bono horiek etxe guztietara banatu ziren, nik uste ez daukat estadistika bat, baina horrela modu zabal baten bonoak zabaltzen dien edozein kanpainatan, ez da inundik inora ere bono guzti horiek, ez dira bono guzti horiek gauzatzen. Orduan, egie da eman dezakela kuantitatiboki ez dela oso kanpaina arrakastatsu bat izan, baina beste alde batetik, eta hola adierazi digute hainbat merkatarik, kontentu daude ikusten dutelako bai sortu dela beraiek aurrikusten zuten eragin hori, eta bai eragindula agian orain arte herriko dendetan erosten ez zuten bezero batzuk herriko dendetara sartu araztea, eta zentzu hortan baita ere adierazi esaten dezuten zentzu hortan partida berdina erabiltzen ari dela bigarren kanpaina horretarako, noski 93.000 euroko partida bat sortu zen printzipioz lehenengo kanpainako bono guzti horiek gauzatuko balia finantzatzeko, lehenengo kanpaina bukatu zen irailaren 31an, berria hasi da datorren urtera hasiera bitarte, eta gastatu ez den diru horrekin ari da momentuz finantzatzen, beti ere konpromiso hartuta, bono guzti horiek finantzatzeko egin beharreko aldaketak egingo diela, eta bakarrik bukatuko dut esan ez ere, zentzu hortan, gu udala gehala, udalak gure eskumenak ditugula, merkataritza ez da gure eskumena,
asko kostatu da eta udalerri ezberdinetako teknikarien eta proposamenen laguntza izan dugu zentzu hontan horrelako laguntzak bideratzea. Merkataritza ez dalako udalen eskumena, laguntza hauek orokorrean ez dira gure eskumenak, eta hor beste erakundetatik jasotako Eusko Jaurlaritza kasu, orain iritsi dian bono horiekin, komplementatzeko sistema orokor bat egitea izan dela helburua. Orduan, zentzu hortan nik uste dut animatu eta eskertu kontrola egitea eta oposizio lana egitea, baina ez bakarrik prentsa deialdietan. Nik sartu non nik uste dut bigarren eskaera, ez dauket pantailan jartzi, baina irakurringo dizut. Izan zen, precisamente, eskartuko genizuke COVID-19ak sortu dituen arazoei aurre egiteko udalak hartu ditun neurrien erlazioa pasako batzegin igute. Bere kronografiarekin izan dituzten emaitzak, zuten aurrekontua eta erabilitakoa. Honen erantzunik ez daukeu. Eta esan beharren hau, bagenekin, 29.000 euroko laguntza direktori, niz neon ordu, Jose Miontzan, baina ematea erabaki zala. Beste idatzi baten, nik usten dut azaroko erabaki, han erabaki zan, han erabaki gendun, erabili nahi dezun termina. Nik uste dut azaroko 22, sartu dut ere bai, beste idatzi bat galdetuz nola dauden, epezkanpo dauden kontratazio guztik. Iruditu zitzaigun, diru laguntza hori lehen eman behar zela. Eta horrekatik, bialdu gendun prentsara, eta horrekatik sartu gendun idatzie. Hemen gauzak nola dijozten eta eramaten duten velozidadegatik, desde luego ez gendun pentsatzen egun bertan aterako zanik boletinen. Postuen ginen horretaz, esan edet, jake hori aurrega dijoen, perfecto, guk eskatutakoa zen. Baina, ni dakidala haindu zitzaien udara aurretik, pasatu da denbora. Ez da ekitatiboki banatu den dela. Zuk datek ikusten baituzu, hori, orduan, nire ustez, bono, eguneko, 93.000 eurotik, 30.000 bakarri gaztaude, baina eske gero, 30.000 piko, 1.000 piko horietatik, kasi, eren bat edo, biden den arten banatu da. Hori ez da banaketa egitatibo. Hemen sektore, denden barrune, denden barrune sektore ezberdinik daude. Eta sektore batzuk beste baino ikututago garen. Adibidez, zeremonitako erropa saltzen dituztenean, eta hori ez da ezkontzak, ez da gauzak, eta hori sektore hori ikutiko da. Orduan, azkenen zu bonoak etxak eramaten, zuk jende ikusten diozu erabakitzen zenden data jutea. Eta nola sektore batzuk mindutago daren, eta izurratuko daren, sektoreek bandio izurratuko jarretzen dute. Eta hemen, beti esaten da, ekidat eta aldan hobetonan zatitzea diru eta diru laguntzak, eta kasu hortan, nik gauzak esan nahi dut, eta positiboki ikusi. Ni lehenengo aldiz intzanen, esatean bezala, inoiz izakizu nola izan behar da, eta inorrek ez dut, barita magikoa jartiko nola. Eta zuen egoera honetan, ez da erreza. Eta nik esaten dizut, ados nau, lehenengo aldi nintzen, nola gertatu zat, eta nik hori ez zait egitzen ajola baikeri bat. Iruditzat, alda noen hain dara, eta holatea. Iruditzen zaitena da, pixkat edo iritzi nire pertsonala ajola baikeri da, ordarenan ez dizertamente jatzen nahi. A ber, ez esaten du gaina arte. Ez, hori, nire iruditzen zaitena da, ajola baikeri da, datu horiek eduki, jakin, ez dela ekitatiboki diru laguntza horiek eman, ez di eman ekitatiboki izan, inventare den da batzuk, ez ditut zifrak esan da, badazkizuet, nola izan da banaketa, eta orduan datu horiek edukita, jota berriro, berdin egitea.
Joseba, beida, nik uste eta munduko arrazoi guztie daukezu, eta, txoin, baina eske, Joseba, nik uste eta aipatu duzu oposizioa eta kontrola inbar dezutela. Badakizu oinarri hauek noiz onartu genitun, zuen ordezkarik tokiko gobernu batzorden aurretik ikusi lantzeko aukera eta aldeko bozkarekin urriak 15. Orduan, nik benetan eta zentzu hortan eta estimatzen ditut eta ez pentsa aipatu dituzun guzti horiek hasieratik burun ibili ez ditugunik, baina nik uste dut, mesedez, zaudete erabakiak hartzen dien organotan eta nik uste dut ekarpen horiek esaten dan bezala, ura jundakoen errotaitea alperri da. Orduan, mesedez eskertuko nuke, ekarpen horiek eta oposizio hori eta ekarpen eraikitzaile horiek behar dan lekun egitea, ze ez da zilegi ez da ere esatea, ze arrazoia daukezu indezun hausnarketa guzti hortan, baina ez da zilegi esatea horrekin orain etortzea aurrerakoko informazio guzti hori guain dela hilabete eta piko baino leno eukidezuenen esku harten eta erabaki hori hartu danen gainea alde bozkatu dezutelako eta ez dezutelako inungo kontrako ekarpenik egin. Bai, noski hoie denak baloratu ziren, eta errepikatzen dut, merkatarikin egindako bilera hartan, beraiek egindako proposamena izan zen, eta egie da baita ere, esparru ezberdinetatik heldu diezaiokezula neurri horri. Baino, laguntza herritarrei bideratzen zaie, eta bideratzen da baita ere, kontsumo herrin egiteko jakinda establezimendu bakoitzerako bonoak helduko ziela, heldu die baita ere, igual, behandu xamar, baino heldu die, eta jakinda egogo bezala komplementariok izan zitezken sistema batzun batuketa itea, eta ez izatea dena sistema berdine. Ez dala izango ekitatiboa eta uneneko justoa, munduko arrazoi guztia daukezu, baina nik uste dut, guazen, nahi baldin baditugu gauzak ondo egin, eta berriro errepikatzen dut, erabaki horiek hartzeko, ze erabaki horiek ez di hartu alkate dekretuz. Erabaki horiek hartu die tokiko gobernu batzorden, eta denak gaude tokiko gobernu batzorden. Nik bakarrik aklaratzeko, hor gaina bonoen histori hori onartu genunen denok, hor ja jartzen zon bitan datan banatuko ziela, eta hor datak eta dena jarrita zeuden. Esan, ja denak jakin genuen aurrez, 2 aldiz banatuko ziela, eta froga ingo zala. Noski gaina diru hori gero ez bada bideratzen, berriro erabiliko da, inzentibatzeko eta jarraitzeko gure merkatari eta laguntzen. Uste esan da, lehen bitora aipatu do, ez? Esan do, pasau genizuen mendakina guen dela 2 egun eta guazen hitz egitea, hitz egin behar dugun tokian, ikuste galderreguak momentuan ez dela momentua bonotaz horretaz, konzeptu horretaz hitz egiteko. Aipatu dona, aklaratu da, eta behar bada hori ez, daukeu toki horiek edo gune horiek aportatzeko, hitz egiteko, eta dena aklaratzeko. Baina, hori garbi, eta ni testigu naiz hori horrela izan zela eta naiz eta hor jarri ere bai, ere. Eta han egon ginen, denak. Bueno, nik... Gaur atera da prentxan. Gaur atera dela prentxan. Eta jakin daia, zuek erabakitzen utela hori onartzea, nola atera da ere hori? Hori atera da prentxan, printzipioz, nahi gendulako, igual, 1.000 euroko diru laguntza direkto hori, o 1.000 euroko diru laguntza hori, igual, epezkan pozeon, baina beste guztie, bai, eta gaur esango dizut, nik, hau ez detatea, nik bakarrik esan detena izan da, eskatu deten informazioa mesedez alik eta lehin emateko. Eta dur hasi da informazio honekin. Osea, rollo guztia guk ez den montau. Jake gauden, jake atea dan rolloa, komentatu ere bai, guk hau merkataritzako batzuk esan digutelako atea gendun. Eta horrekati sartu gendun ere bai, eskatu ditugu, esplikazioak eskatu genitun horrekatio. A mí me gustaría, ya que Dios habla aquí, con el tema del seguimiento
de la gestión del gobierno, me voy a fijar en dos aspectos solamente de momento. Uno es en la gestión del día a día en las delegaciones y otro es la gestión de la pandemia. La gestión del día a día de las delegaciones, yo les rogaría, porque estamos en el capítulo de ruegos, que intentaran agilizar la entrega de las actas y que las actas no fueran de muchos meses atrás. En estas de noviembre, una remesa que se nos han entregado de delegaciones, venían actas de junio y en las de junio venían actas de febrero. Es decir, el retraso en esa información del día a día pues implica que nosotros pues no nos enteremos muchas veces más que en el momento en que sale algo y nos enteremos en ese momento. Eso es un hecho recurrente. Yo sé los problemas que hay a la hora de elaborar las actas de las delegaciones, ¿no? No siempre es fácil. No, normalmente lo hacemos en el momento. O sea, luego la cuestión es que el técnico pertinente tiene que hacerlo y mandarlo. O sea, esa es la... Sí, no te digo que no, ¿eh? Es la gestión del COVID, no sé si fue el primero telemático, que la alcaldía leyó un listado de acciones que se iban a hacer. Yo creo que eso es interesante, que ir recopilando. En ese momento le pedimos ese listado. Esto yo creo que era no sé si por abril o mayo, ya no recuerdo. La memoria es así. Volvimos a pedir y últimamente, pues bueno, nos hemos visto también obligados a pedir que se convoque el Consejo Municipal de Bienestar Social, por lo menos para informar de todo lo que se refiere a la gestión del COVID en relación con la afección que ha podido tener en los servicios sociales. Yo creo que, y eso le rogaría también a la alcaldía, que nos hicieran entrega, por favor, de ese listado, porque yo creo que ese listado nos va a venir bien. Yo no soy médico ni epidemiólogo ni nada de esto, pero sé que tarde o temprano nos va a venir otra, y yo creo que ese listado nos puede ayudar a tener una orientación más exacta de cómo ir a corregir problemas que hayamos podido tener, errores que hayamos cometido. Yo creo que es interesante y para eso el seguimiento pues tiene que ser mejor, por decir de alguna forma. Ahí lo dejo. Nik soilik esan eta Bittorrek eskaera horiek oraindela gutxi inditu. Hortan gaude. Zerrenda hori txukundu nahi izan dugu, ez txukundu. Oraintxe bertan jasota dagoelako egin ditugun ekintza guztik, baino kasi eguneroko bat edo diario bat izango bazan bezala, lanketa batek hartzen du, Bittorrek ondo esan duen bezala, erabaki bakoitzak ze eragin eduki dituen aurrekontutan, eta ia momentu honetan ze balorazio eta ze ebaluazio egiten dan. Pendiente daukagun lan bat da, hor dago baita ere COVID-19ko partida hortan sartzen jungean gastu guzti horiek, zenbateko sobrekostu dago. Egiteko daukeun lan bat da, saiatuko gea lehenbailehen iten eta helarazten. Iruditzen zitzaigun eta ez zaizue zentzu hortan pasatu daiteke, baina bigarren lanketa sakonago bat eskatzen du, dokumentu hori dalako zerrendatuta daude ondo kronologikoki eukitzeko hartu dien erabakik. Hasi gea gaika eta batez ere hemendik hasita bai merkataritza eta hosteleritzakin zerrendatzen eta jasotzen eman ditugun urrats guztik, egin ditugun komunikazio guztik, eduki ditugun harreman guztik, ze eragin izan duten, da hori gustatuko litzaiguke itea esparruz esparru, herritarretan, udaletxe barne mailan, ikusten ari galako gainea, badaudela erabaki asko, ziurrenik gelditzeko etorri dienak, orain arte burun sartzen ez zitzaizkigunak, eta espero dugu urtea bukatzerako olako dosier bat edo mai gainen eukit alizatea, baino horrere bai eta bestela gero txekeatuko dugu nik ere bai adierazi nahiko nuke hartzen jungean erabaki guzti horien ibilbidea jarraitu daitekela tokiko gobernu batzorden hartu ditugun erabakiekin, zenik bai egie da aktetan, delegazioko aktetan sail bakoitzeko gaien jarraipena egiten dela, baino baita ere gogorazi nahiko nuke sail guzti horietan
erabaki garrantzitsunak eta pisuzkonak dienak tokiko gobernu batzordeko erabaki bitartez hartzen diela. Ez do kentzen egin dezun eskaera, baina nik uste dut orain arte aipatu ditugun oinarri guzti hauek eta bar, kontratazio espedienten hasierak, langileen egoera administrazioen izendapenak, deklarazioak, horiek guzti horiek alkate dekretuz egin zitezken, eta orain ez dia hola egiten, tokiko gobernu batzordean hartzen dira, erabakia kolegiatua dalako, eta horrek egiten dulako baita ere, jarraipen bat egokiagoa izatea denon aldetik, baino esan bezala, hobekuntza guzti horiek eta iradokizun guzti horiek hartzen ditugu lehen bailen erantzun ahal izateko. Beste galde horregurik? Orduan hementxe amaituko dugu plenoa. Eskerrik asko denai.